Kaixo lagunok, judo euskaraz. Zergatik ez? Kirola baino gehiago den arte martzial honek gugan sortzen duen grinak, proiektu honetan murgiltzea eraman gaitu. 2 pasioen uztarketa. Judoa eta euskara. Gure helburua irakasle, ikasle, guraso eta ikusle orok lagungarria izan daiteken lanabesa izatea da. Bideo hauetan, judoaren funtsak, ohiturak eta arlo teknikoa landuko ditugu gure teknizismoak aholkatuz. Ongietorriak izango dira tokian tokiko euskalkiak, zein zehatzagoak izan daitezkeen hitz teknikoen proposamenak. Hemen guztiok ikasteko prest gaude. Beraz, oroitu, guztion artean, proiektu hau aurrera eramango dugun ilusio eta esperantzarekin, hurrengo atalera arte, agur. Eta oroitu, judoa oso polita da, eta euskeraz, are politagoa.